Ongi etorri elkarrizketa txiki honetara, gaur gurekin Luzia Urtega daukagu, 20 urteko gazte bat, kaixo Luzia? Kaixo zela, eskerrik asko gomidatzagatik. Zer moduz daude? Oso ondo, bai. Bale, nondarra? Ni Hernanikoa naiz, eta Hernanin bizi naiz nire familia guztiakin, eta hor dakat nire amona, nire gurasoak, eta nire musuak. Oraintxe Bilbon zaude bizitzen ez, Bai. esan diatenez, eta Bilbo zer dela da, etorri zara honera? Etorri nintzen pasaren urtean ikasketengatikan, eta ja daramatzat hemen 2 urte. Ikasketak zertan? Hasi nintzen 2023an kazetaritzako graduakin EHUn, eta baina bigarren mailan. Eta Hernanitik honea nabari izan duzu aldaketarik? Bai, azkenean etorri naiz herri batetikan, eta herri batetik hiri batera azkenean notatzezu aldaketa. Eta gehoia etortzea, igual norbait ezautezu, baina ezautezun jende askokin, igual pixkat bakarrik sentitzea hasiera batean tola, baina, bueno, ondo. Claro, jendea kanpora bizitzera joaten denean ikasketak edo beste arlo batzuen inguruan, normalean edo residentzia bat hartzen dute edo pisu batera joaten dira, zure kasuan? Nik ezagutzen dituen 2 neska etorri hartzea Bilboa, eta orduan behaiekin batea hartu nuen pisu bat, eta orduan etorri nian Bilbo batea. Eta zer espero duzu kazetari bezala zure etorkizunean? Espero igual hemenik 5 urte eta 4 urte eta karrera bukatzea, eta igual ja arlo guztiak ikusita jakitea segurtatzen gehiago, eta hortan ziteratu. Momentu ze arlotan ikusi duzu gehiago zeure burua? Enge guztietego askoin, indeu irratia, telebiztatala, eta ez honez askoin bazakit, baina irratia asko uzatzen. Orain pertsonalki momentuan batean zaudela esango zenuke edo nola ikusi duzu zure burua orain? Nik uste baiez, uste Hernanin eta Bilbon dakaten egoera oso nagala. Bilbon oso guztora nagala karrerakin, eta Hernanin bai nire familiakin eta gurasekin eta lagunekin dena oso guztora nago orduan momentuan batean nago uste. Zaletasunik dakazu kazetaritza gustoko duzula argi daukagu, baina beste zaletasunik daukazu? Denbora libre guzti zait nire lagunekin egotea, ze ez dakat denbora asko hasian zehar baiekin egoteko nolako Hernanin, o nire familiakin, edo igual zinea jutea, ondartza jutea, ze Hernanin ondoan badanosik ondartzak hau, orduan. Badago jende asko ez dakila bakarrik egoten ez, zure kasuan, zu bakarrik egoteak gustoko duzu edo beti beste jende batzukin egoteko beharra dakazu. Nik uste dut hori aldatu indala, etorri nintzailean 18 urtekin, eta egontzala beti zure gurasoen etxean eta zure lagunekin inguruan notatzezu bakardade hoi, eta bain ja 2 urte pasatu dela, ikasi gehiago bakarrik egoten, eta hori gustora hartzeet ez igualena bezala. Eta zer ikasi duzu zure buruari buruz urte hauetan? Aldaketa bat izan duzu, orduan zer ikasi duzula esango zenuke? Esango nuke ikasietela zer dan bakarrik bizitzea, zer dan independentea izatea, nahiz eta gure gurasoen laguntzak antala. Eta hor, zer dan etxe bat eramatea, janari egitea, zer dan bakarrik bizitzea, ja, heldu bat ezera. Eta etorkizunari begira, hitz egiten dugunean, non ikusten duzu zure burua? Ez dakat oso argi oraindikan, gustatuko litzaidake kanpoan bizitzea, denbora bat, hiri handi batean, igual Madrilen nola, eta hor benetan ikustea zelan komunikazioa hiri handi batean, baina, ez dakit oraindikan ikusten zen, 5 urteetan. Eta ja pertsonalean sartzen bagara, helduazarenean umeak izatea gustatuko litzaizuke? Ez dakit 20 urte azkat, eta ez dakit nola izan man etorkizuna, baina, baingoz ez dakat buruan gehiagi. Hoi jendea ja, baituela, ja, bustakadala bikotea ez, eta hasten diela gauza horietan pentsatzen ez, zuretzat oraindik oso goiz da, ez? Denborak, horrek bere denbora eman behar duela. Behindikan denborakat. Luzia, mila esker etortzeagatik, mila esker ere pantailaren atzean zaudeten hori, hurrengora arte, laster ikusiko dugu elkar, aio!